Gaur egun Euskal Herriko hezkuntza bai kokatzen dugula sistema cis-heteropatriarkal eta kapitalista batin, ez? Eta bai sortzen ditula ere bai honen menpe egonen diren subjektu batzuk. Argi dago ere bai hezkuntza sistema honek ez diola erantzuten gaur egungo Euskal Herriko egoera soziokulturalari eta gaur egun euskara geroz eta baztertuago eta zapalduago ikusten dugula. Horrez gain ere ikusten dugu ikasleon eta hezkuntza komunitarioen beharrak ez direla asetzen. Eta nahiz ikusten ditugun hezkuntza komunitario baten aldeko ekarpenak ematen ari direla, guk bai ikusten dugula gaur egun ez direla nahiko eta horretan ere aurrera pausak oraindik eman beharra ditugula. Hutsune horiek irakurtzen dituzue, baina noski greba ikaslei deituta zegoen eta bai galdetu nahiko nizukela ere zein pauso eman ditzaketen ikasle hauek edo zer egin daiteken gazteen aldetik hezkuntza hobe baten alde. Guk argi dugu ikasleok ere paper garrantzitsu bat jokatzen dugula honetan eta azken finean ikasleok antolatza, artikulatza eta mobilizatzeko beharra dugula. Azken finean lortu nahi dugun Euskal Herriko sistema publiko eta komunitario baten alde lanean jarraitzeko, ez? Eta horretarako, erran bezala, ikasleok borroka bateratu bat eratu behar dugu, azken finean ikasleun infantilizazioa eta autoritarismoari aurre egiteko, eta ikusten dugu horretarako ikaslearen antolakuntza eta ikasle kritiko bat ezitza ezinbestekoa dela, ez? Eta, kamari guri dagokigu ikasleria alduntzea, ezitzea ikasle kritiko bat ezitza ez, eta horretarako estrategia eta formatzeko tresna horiek eskaintzea.